Zeingo dozu, Martin? Robota. Robota. Eta robota zerekin sortuko dozu? Erregletak. Erregletekin, ezta? Oso ondo. Orduan, hor ikusten dugu Martin, zelan dago hartu dau berde iluna, eta dago kontatzen, zenbat lauki behar dituzu, Martin? 6. 6. Segaitxik? Zergaitik. Berde iluna, Neiluna kolore hori da. ze zenbaki da? 6. 6 kolorea, ezta? 6 laukitxo hartu dituzu? Orain ze zaude egiten? Beste 6. Beste 6? Iluna. Ilunakin. Oso, no? Zenbat urte dakazuz, Martin? 5. 5 urte. Orduan, horretan, lantzen gaudena, espazialki kuadrikula batean, eta Martinek egin behar duena da, robota bat sortu, erregletekin. Espazioa gaude lantzen bebai erregletak eta beraien balioa, zenbakia. Horretarako, Martinek barneratuta dauzka zenbakiak eta dagokion kolorea. Zenbat urdina, ze zenbaki da, Martin? Bederatzi. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta hau da beste modu bat erregletak erabiltzeko, algoritmoak erabili gabe. Eta iruditu zait aproposa, beste modu bat erakusteko erregletak erabiltzeko. Orain, Martin dago sortzen robota, eta nik ondoan, ondoko kuadrikulan, Martinek sortutakoa, nik sortu behar izango dut. Ezta, Martin, zuk nahi dozu nik gero berdina egitea, ezta ondoan? Bai. Lepo luze bat emotela. Bortut arkatza. Arkatza? Bale, egiteko hartu beltza, egin beltzarekin bestela, Martin. Hemen karratua. Bale, hartu arkatza izango balitz bezala, margo beltza. Zer nahi dozu, batekoa egin? Bai. Bale. Ez dakagunez arkatza, Martinek ingo dau batekua markatzen da horrela, jakiteko bat txuria dela. Begia. Begia da? Bai. Oso ondo. Ariketa honen helburua, esan dudan bezala, izango zen espazioa lantzea eta zenbakiak eta erregletak. Zu, Martin, badakizu 9 daudela hor? Bai. Bale, barkatu. Oso ondo. Beste ariketa bat izan daiteke gu umeari ematia marrazkia eginda eta bera aldameneko kuadrikulan berdin egitea.
Bi. Oso ondo. Orain? 6. Eta 8. Zenbat falta zaizkizu? 2. Bi, bai? Oso ondo. Orduan, guzti hauetan, hemen goian, ze zenbaki irten da danetan? Honetan, honetan eta honetan, ez duzula jarri honetan, ze zenbaki irten da? Bi, ez da? Ba, bi erregeleta hau, hemen jarriko genuen. Jarriko genuke. Bai? Baina saia. Hombre, ez da lasaia. Bai. A ber, honetan. Dakazu bost. Jarri bost ondoan. Bostan ondoan, hori da. Gero, dakazu bi. Falta 6. Zenbat falta zaizkizu? A ber, jarri ondoan. Zazpian. Ze falta zaizu hor? A ber, joan hartzen erregeletak. Zein faltauko zen? Lau? Ez. Zein faltauko zen? Hiru. Orduan, bost, lagatzen dozu hor. Bi pasatzen dozu beste aldera. Ez? Hori da. Oso ondo. Lau. Bat. Bi. Pentsau. Pentsau ondo, jarri behi azpian, a ber. 3. Seguro? Vale, pues venga, jarri. A ver. Bakoitza bere lekuan, bat. Lau. Eta 3. Oso ondo. Bederatzi. 9. Eta 6. Eta 6. Zenbat faltauko ziren? 3. Oso ondo. Oso ondo, orduan, ze fitxa joan beharko zan hona gora? Danetan? 3. Oso ondo. Bai? Aber bekoa. Hemen gaude lantzen, patuketak. Eta kenketak. Konturatu gabe. 7. 6. Zenbat faltauko zan 7tik 6ra? Jarri azpian. Martin, jarri azpian. Bat. Bat. Venga, ba. Hurrengoan. 8. Zazpi. 8ken 7. Oso ondo esan dozuken, Martin? Bat. Oso ondo. Eta? Bost. Ken. Lau. Bat. Oso ondo. Berez? Ze zenbaki igo beharko zan gora? Bat. Oso ondo. Oso ondo. Eta. Kendu horiek nahi badazuz molestatzen badizute, kendu jarregleta horiek. Horiek ja kendu ditzakizuz. Eta hauek? Bebai, bestiak bebai. Bakarrik laga behar dituzu hauek emaitzak. Horiek ez kendu. Emaitzak emoten dizutenak, horiek ez kendu. Hauek bai bihotza. Horiek bai.
Maitxak zergatik ezin dut kendu. Ez, esaten dut, hau, hemen daudenak ezkentzea. Hauek dira emaitzak. Bai? Hemen ziran, 3tik 5era, 2, 4tik 6era, 2, 6tik 8era, 2, 5etik 2era, 3, 4tik batera, 3, 9tik 6era, 3. Bai, orain hau falta zaizu.